Bueno, ni Sarako Zar naiz. Ni Garazi naiz. Ni izena Ander Murillo da. Ni Irati Mari naiz. Iepa kaixo, Julen Tabada naiz. Kaixo, ni Adriana Sánchez naiz. Eta bueno, goazenen egongo naiz 11. denboraldi hontan. Bere pertsonaia Izar izango da. Eta aurten Joritz pertsonaia antzestuko dut goazenen. Pertsonaia Alaia deitzen da. Leire izango da Basakabiko kultura eta harreman instituzionaletako arduraduna. Eta hurrengo denboraldian Oianeren pertsonaia egingo dut. Manes, eta da Gontzalen anai txikina. Egia esan da Joritz oso tipo jatorra da, oso urbanoa, musika oso zalea da. Nahiko neska saia da, munduarekin pixkat haserre dago eta Basakabira behartuta iristen da. Asko jokatuko du nire Arriolaren pertsonaiarekin, Maitanerekin. Horrengo da hor joku berezi bat, nik zorrotza eta bea desastre xamar. Izarri pila gustatzen zaio musika, txikitatikan ikasi du, pianoa jotzen du, abeste asko gustatzen zaio, gitarra ere bai. Oiane oso gogotsu doa Basakabira eta gehien gustatzen zaiona da sukaldatzea. Eta saiatuko da modu guztatikan sukaldatzea. Odalekutan maite mindingo da, eta bueno, trama potentetxo bat ekiko dau. Eta zer esango dut ba, ez galtzeko, denboraldi oso polita dator, eta bakizu da, hor ikusi nahi zituztego. Gogoratu, ez galdu azkenengo denboraldia. Guztia gure oso, bakizue. Laizter.